Aurten ere Durangoko liburu eta disko azoka musikazaleen topaleku bilakatu da. Musikariak, diskoak eta zuzeneko musika izan dira protagonista. Datorren reportajean hau guztia ikusteko parada izango duzue. Maiz taldeak ere disko berri ekarri du azokara, Atere izena du, zuen musika bidean beste urrats bat, eta dagoeneko ja aurkezten izatena zuzeneko emanaldietan. Bai, horretan Gabizuna ekarri du Atera bai viniloan eta bai CD-eran, eta bueno, 11 abesti barri, ondo dakizu, garaten egon ginela grabatzen, kanpi izan da gure ekoizlea, eta orain bai, zuzenekoetan Gabiz, justo gaur antzokiko sarrerak agortu egin dira, eta orduan ja hurrengokotara, zentralen egongo gara, eta Jimmy Jassen, eta dabadan bebai, eta Europara goaz, Madrileraz, da gizar. Eta azkenean on gaude erosoen, azkenean esenatoki baten. Hemen defendatzen gara, baina erosoen azkenean esenatoki baten gauz, ez? Esenatokiak ematen dagoen urduritasun horrekin eta gustu horrekin, baina bai, jendean feedbacka zuzenean sentitzen, eta orain horretan Gabiz, hasi garaia batzuk egiten, train datozenak, indar guztiakin egitera. Oso, no? Bertan ikusiko gara, kontzertuetan. Perfecto. Revolta Permanent taldeak kontzertua bukatu berri du hemen ahotsenean, hemen dugu Iker eta Iker, taldako bi abeslariak, eta esan daiteke disko aurkezteko ere aurkeztu duzula taldearen formatu berria, ez? Bateria gehitu diozue formatu honi, eta zuzenean are indarragoa da zuen emaitza, ez? Bai, urte batzuk emon gara bueltak emoten hori ideiari, hasieratik, eta azkenean pertsona konkretua aurkitu genunero, eta aurrera egin dugu pausu hori, eta ia da ikusgarriagoa dela, eta soinu aldetik sendoagoa esango nuke. Esan daiteke Revolta Permanent disko bakoitzak berrikuntza bat ekarri duena, honakoan hori izan daiteke, ez? Bateriaren gehiketa zuzeneko bira honetarako, non taldea handitu, musikalki eta taldeki aldetik ere. Bai, eta esango nuke bebai, diska hau egin dugula apur bat, pentsatzen bebai zuzenekoetan. Izan ere nire ustez da diskarik gogorrena edo zuzenekoetarako prestatuen dagoena, eta saiatu gara islatzen ointxe, osake, bai. Disko esan daiteke Revolta Permanent zuzenean eritzeko taldea dela hainbatean, ez? Bai, oso hasieratik argi izan dugu hori, Revolta Permanent zuzeneko talde bat dela, eta diskoak iaia eskusa bat diela zuzenekora eramateko, eta gero eta gehiago prestatzen ditugu diskoak zuzenekoetan pentsatzen. Iker eta Iker, Revolta Permanenteko ahotsak, eta hemen banda osoa dena biltzen, ondo segita ikusten gara kontzertuetan. Eskerrik asko, bai. Azokan jarraitzen dugu eta kasu honetan Korrontzi taldeko Agus daukagu ondoan, eta aurten ere beste disko berri bat eta beste berrikuntza bat, Korrontzik azken urtetan egindako apostu horrei segika, gauza berriak sortzen eta proposamen berriak ekartzen, ez? Saiatzen gara Trikitixaren inguruan eta doinu herrikoien inguruan da gauza berriak frogatzen bintzat. Eta kasu honetan, Topaka izeneko egitasmoa dakarkigu, eta DJ Makala eta Korrontziren artean egindako elkarlana. Eta pixka Trikitixa doinuei nolabai elektronika hori sartu nahian. Eta aurra aurkeztu genuen, Finlandian aurkeztu ginen, kontzertu baten bidez lehenengo emanaldia egin genuen, Tampere izeneko herrialde batean, Gomez jaialdian. Eta bertan sortutako taldea da, eta pentsatu genuen, jake egin da daukagun, eta kontzertua prestatuta dagoen, egingo dugu dena bildu eta diskotxo batean atea, eta hori da gure proposamena urten. Ganolu uztartzen dira Trikitixa eta elektronika. Horre, talka, kristolako talka da, horre, Makalaketanik beti sokatira batean ibili gara bakoitza bere aldea, berak elektronikoago, nik herrikoiago, ez dakit, horre ibili gara, sokamuturrean, baina azkenean ikustu dut erdibide batera heldu garela, eta biok ere pozik geratu garela erdibide horrekin, ez? Azkenean nik nahi nuen azan, Korrontziren sale bate, Trikitixa doinuak eta gustukoak izatea, eta Trikitixa nola den eta, errekonozitzea, ez? Eta bera nahi zuen, elektronika mundura eramatea. Orduan, erdibide horretan egon gara lanean,
eta nik uste lortu dugula, eta bai Korrontziren entzulea zein Makalarena, gustora arituko dela diskoa entzuten. Oso ondo plazer bat, eta Eskerrik asko. hortxe duzue diskoa. Makala eta Gorrontzi elkarrekin, elkarlan honetan. Entoel Sarmiento taldearen estandaren aurrean gaude, jendetza bildu izan da egun hauetan, jendeak gogoa zuen disko berria entzuteko. Zer dakar disko berri honek? Bueno, uste dut, diskoa nahiko desberdina dela aurreko 5 diskoekin konparatuz. Hori, lehen aldiz, kanpoko produktore batekin lan egin dugu, lehen aldiz elektronika sartu dugu, lehen aldiz ritmo herriak landu ditugu, beraz, uste dut aldaketa badagoela, disko honetan. Jendea zaiz egoen diskoa entzutea, aurreko lana, ametxetan izenekoa jendeak entzun zuen, zuzeneko diskoa biltzen zuen, baina kantu berriak entzuteko gogoa bazuen jendeak. Hori da. Oin dela jala urte, planteatu genuen proiekturi nolabait ziklo bat izteko, eta nolabait ere sorkuntzak, ez dakit krisi moduko bat egon zen, edo ez, baina bai ez genuela ikusten hori bide berdinetik guztia eramatea, eta orduan lan hori atera, dokumental atera, bizitza gure 12 urtetako bizitza hori aurkeztu, eta hortik aurrera beste ziklo bat ireki genuen, eta hause da emaitza, gu ere kriston gogoak genituen hau batatzeko, ez? Oso ondo, zuzeneko emanaldian ikusiko gara, eskerrik asko. Bai, mi eskertzoi, beti bezala, bai. Josep Baile Nuarrek ere disko berria du, honakoan agian esan dezegu sustraietara itzulera egin duzula, instroak berriz kaleratu zula, zure musika bidean, lehenengo emaitza izan zenaren, 3. jarraipena, ez? Bai, hori xe da. Hasi nintzen bakarkako ibilbide hau instrumentalak egiten dituen horrelako bi disko, gero pasatu nintzen ja gauza rock esparrutik hurbilagokoetara, eta hau etortzen da pelikula baterako musika jartzeko enkargu batetik. Hori, konektatu dut berriro instrumentalen arlo horrekin, nahiko aparkatuta nuena, eta gozatu dut pila bat prozesuan. Esan daiteke rock and roll giro beroetan ezagutu zintugula askok, baina zure musika bidean adar asko ikutzen ari zara. Bai, hola da, rock and rollean hasi nintzen eta ezitu nintzen musikari bezala. Eta gero aukera izan dut gauza desberdin pila bat egitekoa, artista desberdinekin, horiek denetatik ikasi dut zerbait, eta gero ere musika entzutea gustatzen zait gauza pila bat entzutea, orduan gustatzen zaitena nola edo ala nire ganatu eta nire izaerarekin kanpora ateratzea. Zuzenekoen zai, bidean topatzen gara. Hori da, mila esker, bisitagatik. Natalik ere estanda dauka eta aurkezten ari zena Garena izeneko diskoa, hau da aurretik atera zena, eta orain ekarri duzu azokara, ez? Bai, ikuste genuen aukera oso bat bezala, jendiak pixkat ezagutzeko gure proiektua, eta nik uste lortu deula, pozik gaude. Importantea da horrelako azoka batean jendea ezagutzea zure proposamena, aipatu duzun bezala, eta aukera ona da stand bat hartu eta bertan jendea ezagutzea eta zure publikoa o publiko izango dana harremanetan jartzea, ez? Bai, hori da, nik uste naiz eta ez ezagutu ez pasatzeakin bakarrikan eta izena irakurrita bar, geldituko zaien, ez behi kantun bat entzute baue, nik uste gogoratuko jala. Aipatu behar bat zenu zer dagoen diskoaren barruan, nola definituko zenuke diskoa eta zure musika? Bueno, nik diska igurez esango nuke, edozein momentutan entzuteko diska bat dela, dauzka kantuak edozein egunetako, egun hona dakazunean, egun txarra dakazunean daneako, eta estilo ugari daude, orduan nik uste edozein gustadak iukela. Oso ondo, gu gozatu genuen diskoarekin, ea jendeak ezagutzen duen, gozatzen duen ere. Hori da, eskerrik asko. Azokan hueltaka inorkinak taldearen estandera iritsi gara, beraiek disko berria atea dute, Trikitixa doinuetan datorren disko polita, ez? Hoi da, trikipop, rap, danetik sartu dugu pixkat, eta bai, disko freskua, hor urte izendentan egon da utxune bat, etzakit eta garai hortatik atzera utxune desenti egon da, eta pentsatu genuen politia izango zala berriz ere berreskuratzea
gai hori. Esan behar dugu, juntatu gehala 3 rockero eta trikitilari bat, eta bueno, hor juntatu geha, garai batean itxentzuten Joseba Tapia Taleturia Band, Maixa eta Ixiar, Alaitz eta Maider, da bueno, estiloi antzeko zerbait izango litzakela iritsi zait. Tradizionala ere sartu dugu, trikiti eta pandero hutsean, hori mantendu behar dalako, irutzaigu ez dela ahaztu behar inoiz nundik etorri gehan, eta bueno, guain bintzat garbi daka unoa joan nahi deun da. Bidean topatuko gara, eskerrik asko. Hori da, zuei eskerrik asko. Venga, aio. Labasuk ere disko berria kalatu du, Gerra izena du, ahotsenean egondo arratzean eta orain hemen dago, estanean diskoa sinatzen, jendearekin egoten eta pixka zure musika proposapena zabaltzen jendeari, ez? Gerra da, kalatu duzun azkeneko diskoa hemen duko CD formato eta vinil formato ederrean ere, zer dakar disko honek aurreko bi hauek ez dakartena? Aurreko diskan inaiz sotxergina euskera hutsean zegoen, aurten egin dugu erdi eta erdi, badakin nondik natorren eta zein den nire borroka, eta egia esan da nire gustatzen zait asko bombo kutxa hori potentzia, baina nazketa pilo egin ditugu, badago rapa salsakin, rapa dantzalarekin, regearekin, jendea dantzatzeko eta disfrutatzeko eta gerra pertsonala hori zuntzitzeko, ez? Zan daiteke, urteak atzera zizirenea zu rapa egiten, gero urte batzutan musikatik kanpo ibili zinen, baina itzuli zarenetik, topera. Topera egun bihar, ez? Bai, urte pilo egon naiz gaixorik eta bueltan izan zen, como, venga, erreferente berriak sortu behar ditugu eta bultzatu behar dugu rapa, ez? Azken finean Euskal Herrian punka, roka eta euskal musika eta olakoak bai, baina raperoak beti arraroak izan geha, ez? Orduan, indar pizka bat egin behar zen eta horretarago gaude. Oso ondo, topatuko gara eszenatokietan. Eskerrik asko, bai. Itzali telebista ongetorri gure mundura. Urtero bezala Javier Muguruzak ere estanda jarri du Durangoko azokan eta honakoan nobedade bezala berriki argitaratu duen diskoa dakar. Azken finean enkargu bat izan da, ez? Barnazantz jaialdiak egindako enkargua. Orduan ni mugatu naiz, alik eta hoberen enkargu hori betetzera. Eskatu ziaten halako errepaso bat euskal kantagintzarena, iraganeko euskal kantagintzarena egiteko. Orduan, hasi nintzen, baiezko eman eta hasi nintzen hortan lanean, baina kontuatu nintzen, hori erokeria zela. Eta, mugatu nuen denbora aldetik, 2 hamarkada hartu, eta gero, nire gogoko kantu batzuk aukeratu beste askoren artean, ezinezkoa da. Horregatik elkarrizketetan eta ari niz insistitzen, ez dagoela hor rankinik edo kantu honenak edo ez duela zer ikusirik gaur egun hainbeste ikusten den planteamendu horrekin. Ez da dira, momentu batean ni gaztetan eta bereziki ukitu ninduten kantu batzuk eta gero bertsioak egin. Bernardo Atxagaren testua azaltzen da, propio lan onterako idatzia eta grabatua. Eta, diseinua, argazkiak, disko liburu bada, azken finean. Oso ondo, hementxe Javier Muguruzaren azken diskoa eta alboan bere musika bideko disko asko eskuratzeko aukera hemen Durangoko azokan edo ere internet bidezko salmenta postuetan, ez? Hori da. Ni esan, Javier. Eskerrik asko. Hori. Etzinen joan hil egin zinen. Bonberenea ekintzak ere nobedadeak ekarri ditu aurtengo azokara, horietako bat Sega Sound Killers taldearen lehendabiziko emaitza. Hemen alboan dugu Matxe, taldeko abesaria, eta berak esplikatuko dugu pixkat nondik nora doan proposamen berri hau. Gogo asko geneukan proiektu elektroniko bat egiteko mentxago gure lehenengo lana, 6 abestiz osatu dako EP bat, eta kontentu emaitzarekin. Zan daiteke zuzeu musika munduan aspalditi zabiltzala, rock hitzaren azpian igual sartzen dira egin dituzun proposamen asko, naiz eta bakoitza bere adarrak izan.
honakoan tendentzia agian elektronikagoa dijoa, ez? Roka badago, baina elektronika tendentzia handia da. Taldean laurok rocketik gatoz eta hori nabari da gure proposamenean, baina bagenun gogoa zerbait berria egiteko eta elektronika hola potentea egitearena gogo asko geneukan horrelako zerbait egiteko. Oso ondo, abi esker, Sega Soundkillersen disko berria lehenengoa, hor ikusten duanez, vinilo formato politean eta barnean CD-a ere baduena. Bai, hori da. Zazkel taldeak amaitu berri du bere emanaldia, ezpata dantza diskoa aurkeztu zuen, behintzat zuen zatia. Proposamen polita ez, Eskola Zorrozu taldearekin disko bat erdibana grabatu, eta hemen plazaratzea elkarlana indako lan batean, ez? Egia esan, gu oso pozik gaude, izan dugun lanarekin, emaitzarekin, eta Aizkolak Zorrozurekin daukagun harremanarekin noski, baina gainera azpimarratu behar da oso garrantzitsua dela azkenean, taldeok elkar laguntzea, ez? Eta oso pozik gaude horrekin azkenean. Beraz, estatu kolpea bidean da? Estatu kolpea hasi da ja, oraindik ez dakite hemen dauden askok, baina hasi da ja, hasi que kontuz ibili. Diskoa kalean, datotzen hilabetetan, nondik nora ibiliko zarete? Oraindik zain gaude, ia nork deituko gaituen, baina gu estatu kolpea emango dugunez, gira handia egingo dugu. Bidean topatuko gara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Altxatzeko ordua da! Willis Drummond taldeak ere disko berri ekarri du azokara, eta hori aurkezten hemen ditugu Felix, Xan eta Jurgi. Pozik disko berriarekin? Oso pozik egia egan, lehen diska egiten duguna osoki hirukotean, eta bai egitean, bai orain, bai atzo jotzean hautzenean oso ondo pasatugu, eta bat dugu kriston gogoa orain kontzertuan girari hasiera emateko. Bi kontzertu izango dira, bat Bilbon urtarrilaren 17an eta bestea Biarritzen urtarrilaren 21an. Momentuko atze Euskal egin ditugu aurkezpen bakarrak, horita gero joango girelako kanpora, suerta daukagu berriz joatea Japoniara, Australiara eta abar. Eta beraz hori, ospatzeko diskaren kaleratzea izango dira bi data hauek garrantzitsuenak. Baina gainera, nobeda bezala, gara egokituta USB batean diskografi osoa bildu duzue. Hori da, pasaden urtean DVD bat egin ginuen, eta konturatu ginen ez ginela batere modernoak. Orduan aurten modernitateari ongi etorria egin diogu. Eta barre egiteko egiten du, baina disko guziak, gure diskografia guzia eta letra guzia ere aurkitzeko. Zenta beti jendeak egiten digu musikaren aldetik badugula interesa eta letraren aldetik ere, orduan hor badaukera dena ongi irakurtzeko. Eta 2008tik aurrera, zuzenean berriz ere. Hori da, rock'n'rollari berriz ekingo diogu, dakigun bezala. Bidean topatzen gara, eskerrik asko. Lasaigarri bat. Gor diskotxaren postuan ere badira nobedadeak eta horietako bat Nahiak Nahi taldearen disko berria, lehenengo diskoa, ez? Bai, lehenengo diskoa jarrera bidea da, izenpean eta hementxe gaude, lehendabiziko aldiz. Da pop rock, horrelako zerbait, dira bi gitarra elektriko, gitarra akustiko, basua eta bateria, da formazio tradizional bat. Eta ez dakit, niretzako nahiko freskoa da, abestiak estribilloetan jatzen dute indarra, horrela ikasi dudalako abestiak egiten eta horrela ateratzen zaizkidalako. Momentuz izango dugu aurkezpen kontzertu bat Nafarroako Antzerki Eskolan, Iruñan Aldezarrean, abenduaren 12an, ostegun honetan. Eta, egingo dugu aurkezpen kontzertu hori eta hau pasatzeatakoan elkartuko gara berriro eta berzen olako aukerak egiten ditugun, zerbait, zer ez, hor eseriko gara eta hor erabakiko dugu zer egiten dugu.
Maukako estandean gaude eskakitan taldeko peiorekin, eta zuek ere disko berri ekarri duzu aurten azokara, nola galdu denbora izenekoa, ez? Hala da, bai. Bueno, zer dakar disko honek, abian besteak ez dakartzena? Beno, azteko talde honen garapenean ikusi da, aldaketa diskotik diskora, ez dugu errepikatu inoiz formula, eta honek dakar bere jarripen logikoa. Galeratik ja abiatu genitu beste bide batzuen jarripena da, eta, bueno, 7 abestiko disko bada, eta beti esaten dugu, sortzen deguna dela guk entzun nahi deguna, momentuan. Eta hau da, gaur egun gure argazkia denaz. Oso ondo, kontzertuetan ikusten gara. Eskerrik asko. Vale, aio. Hemen azokan bueltakan Mikel Marquez ikusi dugu bere estandean eta disko berri batekin. Zer dakartazu? Bueno, hau da, azken 5-6 urteetan egiten ibili izan garenaren alakoxe laburpen bat bilduna izan dugu lan hontan, alakoxe argazki bat, ez? Azken urte hauetako osagaiekin esango genuke. Alde batetik gurekin hasi da kantatzen gure alaba esti, bestetik urte desente daramatzat kolaboratzen Kaliforniako Noka taldearekin eta bertako Andrea Bidartekin, hori ere diskora ekarri dugu, Arkaiz Minerrekin hain beste urtean gurekin dabil eta hori ere gurekin dugu, eta Julen Alonso trekitilari gaztea ere gurekin denez osagai horiekin joan gara Oiartzungo Meka estudiora eta egin dugu zuzeneko grabaketa bat estudioan. Beraz, zuzeneko disko bada, baina estudioko. Eta diskoaren barnean zure musika bideko hainbat eta hainbat kanta. Bai, hori da. Azken garaikoak batzuk, azken hamarkaduntan egindakoak batzuk, eta orain 30 urte egindako kantu adolescenteak ere hor daude batzuk, ez? Pixka bat, danetik osagai desberdinekin egin dugu hori ere. Oso ondo, plazer bat, eskerrik asko. Zure biribilean izeneko diskoa, bando segik. Bai, zein fuerte, eskerrik asko. Iluna barra nekati. Erraia diskoetxeak ere, ekarri ditu hainbat nobedade azokara, horietako bat, Maizen lan berria izango da, eskuartean duen Zilar Printzak izeneko disko txiki bezain polita. Eskerrik asko, bai. Hauxe da bietako bat, Joseba Balestenaren Belenuarren instroak ekin batera, Zilar Printzak atera dut, 4 kantuko EP bat da, eta, bueno, baditu 2 kantu propio, eta 2 bertsio ere bai. Alde batetik dago Ruper Rodorikaren Lurrean etzanda diskotik hartu dugun orain barre orain egar, eta Delirium Tremensen ikusita ikasi mitikotik laino ilunak. Eta lehen aldiz, vinilo formatoan? Bai, hori izan da baita ere erabaki ausarta alde batetik, baina egia da beti ilusioa egin izan didan gauzat izan da vinilo formatoan ataratziana. Beste alde batetik 4 kantu ziren ez ere, eman nahi izan diote soporteari berari ere garrantzia, Izukarik egin dite diseinu honetan ere, Mikel Larratxek, eta nahi nion eman pixka bat presentzia hori, ez? CD baten irutza zitzaidan, ez dakit. Igual pixka bat elegantzia hori edo irabazi zezakela EP-an aterata. Eta holaxe egin dut, bai. Eskerrik asko, Miren. Zeueri. Ahotsenean arituko dira Laster Saia Goaitz taldeak, eta beraiek ere, beraien lehenengo diskoa ekarri dute onera. Zer aurki dezako disko berri honetan? Bueno, 6 abesti sortutako diska labur bada, eta bertan kantu biziak, gehien bat rocka, gogorra, ahots melodikoak, eta nik uste abesti, errazentzuteko abestia dira da. Zan daiteke, zuek beste talde batzuetan ibilitakoa zaretela, beraz esperientzia pixka baduzue, proiektu hau martxan jartzerako orduan, ez? Bai, talde diferentan ibilitakoa geha, bai Karenkan, Krausken eta Keike eta Brankan da bar. Eta bai, danok aldabatea, proiektu berri honetan, gure musika estilo diferentiekin, sortutako
taldiakin, egurra emateko gauekin, bai. Diskoan aipatu du musikak inundik nora doan, aurreko esperientziat beste musika estilo batetan sakondu duzue. Zen izan zen talde hau egiteko garaian, hola, abia puntua, nondik abiatu zarete? Bueno, azken finean lehen esan duen bezala, mutriko danok ezautzen geha, eta laurok aurkitzen ginen momentu baten taldeek ez geneukala, eta estilo beti gustatu izan zako, konsumitxureu asko, Euskal Herriko talde asko entzuten, eta genukan olako zerbait etxeko, baina beti ere geure zerbait aportatuz, eta hortikan ez zian da naturaltasun oso sortutako talde bada. Saia Goai. Niña Koyote eta Txiko Tornado bikoak diskoa dute ere, Aitz Estarri izena du, uda aurretik atera zen, eta geroztik etengabe egon dira kontzertuak ematen. Orain berriki Argentinatik etorri bedira, Txilen ere egon dira, eta diskoa hemen daukazue, bidean produktoraren erakus mailan. Nola jundira aurkezpenak? Egia esan ez gara gelditu aurkeztu genunetik, Euskal Herrian aurreko urtekin konparatzen askoz kontzertu gehien ditugu, estatun zeharre bai nahiko, eta hori azkeneko astetan esan ez du bezala Argentinan eta Txilen izan gehango estallido sozial erdian, pasada bat. Bueno, Aitz Estar musika bidean beste pauso bat da, orain arteko jorratu gabeko erritmoetan ere sakondu zue beste disko bat, baina beti ere zerbait berria bada Niña Koyote eta Txiko Tornadoren diskoetan, ez? Bai, azkenean evoluzioa da, ez? Urte batzuk badara matzagu ja, lehenengoa kaleratu genuenetik ja 6 urte pasa dira, eta bai, azkeneko diskoa interesgarria eta besteak bezain ona. Eta batez ere, zuzenean eztanda egiten duten kantuak dira, ez? Bai, zuzenean harritu egiten gaitu, jendeak oso ondo hartu ditu zuzenekotan, eta hoxe, oso gustora gaude diskoarekin, hementxe dago. Eskerrik asko eta mila esker. Mila esker zuei, eskerrik asko. Iker Laurobarekin gaude, atzean bere diskoa du estandean, eta aurten ere beste diskoa ekarri zu azokara, honakoan, negua tokatzen da, ez? Bai hori da, saiatzen ari naiz urtaro bat egiten, da oraingoz betetzen nabil epe hori bai. Ze diferentzia dago negua honetatik aurreko diskora esaterako? Hotzagoa da, letra aldetik fiskat ilunagoa, gero instrumentazio aldetik ere saiatu naiz sintetizadoreak eta horrelako gauzak erabiltzen pixkat oztasun hori nabaritzeko. Nik uste nabaritzen dela, soinuan entzutezu disko bat bestea eta antzematen da urtaro aldaketa hori. Orain ja dagoeneko udaberria erdi konposatu dakar, ja nabiloaren gelitzen zait bakarrik ja grabatzearen lan hori, pixkat lasaitasunarekin hartzen duan lan bat dela, zeren etxean grabatzen ditut orduan horrek baimentzen dit niri beheten epeak jartzeko eta naheten denbora sartzeko horretan, ez? Eta bai, egia esan horrekin abil. Gero ere izarorekin ere desenteko bira bat prestatzen gabiltzat, horrekin ere nahiko liatuta nabil, baina bai, musika munduan oso sartu da gaur. Plazer bat eta bidean topatuko gara. Eskerrik asko zuei. Esker.